Euskera ez da nire ama, ni ba naiz bere alaba. Well, I don't know if you know anything in Basque, Euskera, all right, the Basque language, but I do, a little bit. So here's a basic sentence introducing myself. Kaixo, nire izena Bart da, eta bideo honetan Euskarari buruz hitz egingo dugu. Now, we are in no way claiming to be experts, philologists, or linguists. All we're trying to do is make a point that this ancient language is very much alive and well in the Basque Country. So to do that, we went out to speak to people who are involved in the maintenance and the development of the language. Just that. Our journey begins in a car. Tango! There we go. I've been living in the Basque Country for over 5 years, and you could say that my Euskera is slowly improving. And that's exactly why we're here today. Because the Basque Country, although it's a small space geographically speaking, and has around 2.2 million inhabitants, is a place that is full of surprises. And so that's why we came to the Azoka Festival. Because whether you are a Basque musician, a Basque writer, or someone like me who's just curious about Basque culture, this is definitely a place where you need to be. Musika munduan beti sartuta egon naz, hasi nintzen pizka bat hementxe Euskal Herrian hasi da mundu guztia bezala, punkarekin edo rock radikal baskoarekin. Hip-hopa dekon gauza on bat da edozein hizkuntzan egin aldala, ez? Entzun aldozu Afrikar hip-hopa, Europako hip-hopa, Estatu Batuetakoa bebai, noski, baina azkenien gauza global bat da, ez? Eta plaza garrantzitsu bat dela uste dut. Azkenien Euskal Herri mailako jende desberdinak topatzen gara, hementxe, gure proiektuak kaleratu ahal izateko. Euskeraz kantatze dugu, egia esan, hemengo gehalako eta hola sentitze dugulako, ez? Zeba ez egiten inglesez eta zeba ez euskeraz, ez? Nik ez dute adibidez irudikatzen euskera bako ez gitxarterik, ez nire bizirik, ez orduen niretzako tresna bada, egunerokotasuneko tresna bada. Hasi eta ezinaz euskerien inguruen, danain jot euskerien inguruen, ikesi biher bizi eitzenaz, egunerokotasunien euskera irabiltzen dut, beste hizkuntza bat da, ezta? Baina geurie da. Hitz egin behar dugu industriarekin, hitz egin behar dugu bizitariekin, eta horren arabera, asmoa daukagu Durangoko azoka moldatzen joango dala. Eta hori uste dugu euskal kulturarentzat ona izango dala. Hau da, txapelketa nagusiko finala, eta finala izaki, hemen biltzen dugu errealitate oso bat, ez bakarrik bertsolariena, baizik eta bertsozale guztiena. Hemen 15.500 persona batzea, eta almen hori guztion lanagatik egiten da. Jesusek 2000 urte holaxe daraman. Eta bestelako disiplinetan ez du zertan egon metrika zehatz bat. Baina, pikea, pelea de gallos esaten den ere bai, eta horrelakoak, antzekoak dira gure ariketak, baina gure ariketak oso markatua daude metrikoki. Santutxuko bertso eskolan hasi nintzen 13-14 urtekin, eta pizkanaka bertso eskolatik, hasi nintzen nire lehenengo plazak egiten, eta hortik aurrera, ibilbide osoa gaur arte. Kantatzen ari garenean ez gara pentsatzen ari, eta askotan galdetzen digute, ez? Hainbeste jende aurrean eukita, eta momentu baten hori pizkat egiten dugu apartatu edo pizkat burbuja moduko baten sartu eta ahaztu egiten duzu aurrean zenbat jente daukasun eta aurrean daukasun hori,